Bueno, Xabi, San Bernardo taldeak aurtengo honetan ze jantzi aukeratu duzu gai? Gaia da tribu urbanena, eta arten ategia aparte rock, dala, hau, justo, gero raperos, punki jarrokerok eta reggae. Da, Justoko izan den erabaki izan da hemen dantza egin behar dutenen artean. Bueno, aurten, justo ditugu monitore berria, da haien ideia izan da gaudena, bueno. Jende asko dantza egiten zuen taldean. Beste urtekin konparatuta igual gehiago da guzti. Izan zen, euki genuen urte hurrenan dantza, da hor izan zen ja nahiko jende, baina gaur hor, gea 75 dola, nahiko ondo. Eta ondoren zezenetara ere joaten zarete, egun guztirako plana gaurkoan, ez? Eta zergatik zezenetara, zer du berezia gaurko eguna hor bukatzea? Hoi, ja ez dakit, eskauten hoi, atara nahi zainetiken beti jungea area, da, zegit, We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. Bueno, zertan zoaztezuek jantzita urtean? Niri bakerok, ni Punk. Eta zi diferentzia da, punk edo rapero edo... Ni ez rapero eta behar. Baina jantzian adibidez, nola diferentziatzen zarete? Ni partidor ni dena fosforitoa kasi. Eta ni gona gorria aukara. Eta komoda da jantzia? Bai. Bueno, dantzari dagokionez, esan digute oso zaila dela. Zuen ustez? Ez. Orduan, zuen zarete oso bizkorrak? Bai. Sin más. Sin más. Zer da, lehenengo urte hemen ateratzen zaretena? Hirugarrena. Eta zergatik ateratzen zarete? Ba, gustatzen zaigulako eta ondo pasatzen deulako. Bueno, bikote, zertan zoaztezu jantzita? Gura, pero... Eta gustoko izan zaizu urtengo aukerak eta jantzia, musikan, dantzan? Bai. Lehenengo urtea? Ez. Bigarrena. Eta zergatik ateratzen zarete zuek Aixel eta Aldarekin? Zaki gustoko dugulako. Giro ezberdina izango da, ez? Aixel eta Aldarekin atera edo kanpotik ikusten egon. Bai. Dantzatzen egon. Eta dantza zaila da? Ez. Hasiera baino gero ja... Ja, erraz ateratzen da, ez? Bai. Eta gaurko ze plan duzu egunerako?